Ni Miren Osagaldona naiz, 23 urte dazkat, Zumaiarra naiz, eta kazetaritza ikasi dut. Esango nuke Zumaia herri euskalduna dela, euskera sentitzea da kalean eta euskaraz bizi gehala. Azkenengo datuak ez ziren hain positiboak, gaindegiak eman dituen datuak, eta zentzortan bai da pixkat bajoia, ezta. Baina nik uste gaztien artean euskaraz ite deula, gehienok etxean euskaraz oso deula. Sentitzen dut baita generazio berriak eta kanpotik datozen familia berriek euskaraz ikasteko borondatia bintza badakaela. Eta nik uste ez dakit zenbateaino halko zan luzatu euskaraz iteite hori eta ze muga edo ze esparrutan beteko litzakeen erabat. Nik uste Nik uste zailtasunak ja jarrita daudela eta egoera ja badala txarra edo. Zailtasunak aurreiteko modu bakarra borondatia da. Borondatia lehenengo hitza edo dano dakigun, euskaraz dakigunok eta euskaraz gutxien dakitenen arteko borondate bat egotia harremana euskaraz izateko. Gaur egun leku batutan ez da mesela adibidez, medikura jun edo garraio publikoan, egun hon batekin ez balen bazituzte hartzen, horria muga oso mila markauta do, muga hori. Orduan, oztopo hori gainditzeko nik uste danon artean borondate hori berko litzakela. Euskaraz nahasteko elkarrizketa, euskaraz bukatzeko eta poliki balin badare euskaraz jarraitzeko. Eta nik euskaraz balin badakit eta zuk ulertza balin badezu, zuk iazu gazteleraz edo erderaz, eta nik euskaraz zingozu. Eta komunikazioa ulertzegan bitartian baliogarri izango. Nire aldetikan konpromisoa jartzet, behintzat, guain arte bezala euskaraz hitz egiten jarraitzeko, nik ez dut nire jarrera aldatuko 11 egun horietan, eta ez gero ere, ez gero. Orduan, nire etortzean pertsonek lehenengo hitz hori edo lehenengo kaixo hori behintzat euskaraz eukiko eta ulertze ez dutenak edo pixka zailtasun gehiago dazkaenak, saiatuko naiz, motelo hitz egiten zen, badakit azkarri hitz egitera, eta askotan inertziak azeleratu hitz egit, baina bai.